Ariketa honetan ere bi diodo ditugu, baina kasu honetan ez daude serien baizik eta paraleloan daude biak. Kasu honetan ere, naiz eta bi diodo izan eta orduen bakoitzak bi egoera duenez, lau aukera izan beharrean, izan behar ditugu bakarrik bi. Zergatik? Zeren diodo hau, gidatzen baldin badago, horrek esan nahi du bere muturren artean 0,7 voltio daudela, eta diodo honen muturrak berdinak direnez, honek ere 0,7 voltio izan behar ditu, beraz, ez dago behar moztuta. Hau gidatzen baldin badago, hau ere bai. Eta hau, moztuta egongo balitz, horrek esan nahi du, hau, hau 0,7 baino bajuago dela. Eta bi mutur horiek berdinak direnez diodo honetan, honek ere baldintza bete behar du moztuta egoteko. Orduan, paraleloan ere, bi diodoak egon behar dira egoera berdinan. Edo biak gidatzen, edo biak moztuta. Ez ditugu probatu beharko on-off edota off-on. Ados. Zer gehiago? Ia, hemen ere, 12 voltioko iturria edo muturra daukagu hemen. Honek erakusten du hemen 12 voltioko iturri bat. Orduan honek eragin behar du, indartu behar du intensitate bat horrela etortzea, eta ziurrenik biak gidatzen egongo dira. Eta horrela probatu behar dut ideia horrekin. Ados. Ia, probatu behar dut, esan bezala, hau baldin bada D bat, eta hau baldin bada D bi, suposatu behar dut, biak gidatzen daudela. D bat on eta D bi on. Ados. Beti bezala, bi hauen ereduak sartu eta marraztu behar ditut. Hemen daukat 12 voltioko iturriaren muturra, 12 voltio. Hemen goiko diodoa, D bat, eta gidatzen baldin badago, suposatzen badut hori, bere eredua izan behar da horrelaxeko iturritxo bat, plus minus 0,7 voltiokoa. Eta hemen azpian, norabide honekin hau ere suposatu dut gidatzen, honen eredua izan behar da 0,7 voltioko iturritxo ere bai. Plus minus 0,7 voltioko iturritxo. Hemen izango dugu V azpio, hau bai dagoela zintzilikatuta, eta 4,7 voltioko irteerako beste iturri hau. 4,7 kilo ohmio. Hortxe. Orduen hemen daukagu zirkuitua, eta orduen konfirmatu beharko dugu diodo hauen intensitatea, iazpide, hau. Irizpidea kontuan izan da, hau izango zen iazpide bat, eta hau iazpide bi, bi hauek iazpide bat. Eta beste hau, iazpide bi, biak positiboak direla, nola bide horrekin. Ados, ez dakigu, hemen izan behar dugu bide gurutze bat, hemen beste bat, eta kalkulatu ditzagun bi intensitate hauek. Ia, zirkuitu hau egiteko betikoa. Nodoak izendatuko ditut, 0 voltio hemen beste nodo bat daukat, baina eta ezagutzen dut honen balioa, begiratzazu, hemen 12 voltio baldin badaukat, dela nodo, tensio nodo guzti hau, hemen izan behar dut, 12ken 0,7, hemendik etorrita, bai hemendik etorrita. Izan behar direla 11,3 voltio. Ados? Orain, intensitate hauek jarri ditut hemen ere jarriko ditut beste hau, iazpi bat, adibidez, plus minusak hemen. Hemen daukaten bide gurutze bat, hemen ez daukate zerrez, hau bihurgune bada, hau zintzilikatuta dagoelako, eta tensio hau ezagutzen dudenez, hau ere bai, kalkulatu dezaket I bat zuzenean, honi egin behar diot, iazpi bat, izan behar da mutur honen tensioa, 11,3 ken beste honena, 0, zati 4,7 kilo ohmio. Eta hau da, 11,3 zati 4.000 berdin, 2,4 miliamper. 2,4 miliamper. Positiboak eta norabide horrekin. Horrein egin behar dut hemen Kirchhoff kalkulatzeko beste bi intensitate horiek. Honutza sartzen da I D bat, gehi I D bi, berdin I bat. Hemen ez daukagu Kirchhoff edo Kirchhoff bai, ohme egiterik zen hemen ez ditugu resistentziak. Gauza da, bi hauen batura dela 2,4 miliamper. Eta begiratzazue, hemen ez daukagu ohm hauek kalkulatzeko, baina ikustazue bi adar hauek berdinak direla. Berdinak dira eta bietatik zein intensitate pasatu behar da. Pues berdina, eta bien batura izan behar da I bat. Beraz, bi intensitate hauek berdinak izan behar dira, bi adar hauek berdinak direlako. Eta bien batura I bat denez, bakoitza ID bat. Berdin ID bi, berdin honen erdia. 1,2 eta hau
hau zen miliampero jarri dut. 1,2 miliamper. Berdin 1,2 miliamper positiboak. Positiboak bi kasutan. Orduan, listo, egin dugu zirkuitu hau, zein erraxa ez? Kalkulatu ditugu bi intensitate horiek, norabide horiekin positiboak direla, beraz, bi diodoak horraxe daude, eta gure zirkuitu hau dabil egiten. Hemen izan behar dugu 11,3 voltio, hemen 12, eta intensitate hauen balioa hauexek izan behar dira. Hau da 1,2 miliamper, eta hau ere 1,2 miliamper positiboak. Eta kasu honetan, hemen izan behar dugu 2,4 miliamper bien baturak norabide hauekin. Ados, erraxa da, aurrera.